Bueno, kaixo ikasle maiteok, ze modu zaudete? Ongi etorri, hemen hau Aitorrekin, kaixo Aitor, Apa, kaixo, zemuz. eta gaur hitz egingo dugu Bigarren Errepublikaren inguruan. Hori da. Eta hemen irudian ikus dezakezue Eibar agertzen dela. Eibar eta hor badakizue Eibar izan zela Espainia osoan, estatu osoan lehenengo lekua zeinetan aldarrikatu zen errepublika, ezta Aitor? Hala da, hala da. Eta horren inguruan gustatuko litzaidakezuk guri kontatzea bitxikeritxo bat, mesedez. Bai, noski. Bueno, suposatzen dut, jadanik jakingo duzuenez, Eibarren eman zen errepublikaren aldarrikatzea lehenbiziko edo, ez? Bai, goizeko 6:30 Alejandro Justu. Telleria sozialistak aldarrikatu zuen Bigarren Errepublika. Hori da, eta lehenbiziko toki izan zela, Espainia osoan errepublika aldarrikatzen. Eta, bueno, kontatuko dizuet, nolakoa izan zen aldarrikatze hori Eibarren zen, eta pixka eta arraroa izan zen, konparatzen baldin badugu estatuko beste hiri batzuekin. Gertatu izan zena, Eibarren, errepublika aldarrikatzeko orduan, koordinaketa bat eraman bazutela Espainian estatuko beste hiri batzuekin batera, eta gauean zehar Eibarren komunikazioa galdu zuten beste hiriburu garrantzitsuekin. Adibidez, ziren, Barcelona, Madrid eta Valentzia batez ere, ez? Orduan, pasatu zuten gau osoa errepublikaren aldarrikapena planeatzen, baina jakin gabe ea beste hiriburuetan aldarrikapen hau aurrera zijoan. Orduan, iritsi ziren goizeko partera eta ez zuten lortu telefonoz hitz egitea beste hiriburu hauekin. Beraz, hortxe, arazo bat planteatu zen, ea aldarrikapena aurrera eraman edo bertan bera utzi. Zentzu ziren bi arazoak. Aldarrikapen hau, errepublikan aldarrikapena diot, aurrera eramatea baldin bazen, eta beste hiriburuetan ondo ateratzen ez bazen edo egiten ez bazuten, orduan, seguro, hori da, seguro akatuko zituztela errepublikano guzti hauek, fusilatzera eramango zituztela. Baina, ez bazuten aldarrikatzen beldurragatik eta beste hiriburuetan bai, orduan posible zen beste hiriburu horietan aldarrikapenak utzi egitea, ez? Beraz, beste hiri horietako errepublikanoak fusilatzea. Beraz, erabaki bat ikusten zuen hartu bazuten bai ala bai. Eta egin zuten. Bueno, guztiok dakigu, azkenean, errepublika aldarrikatu zutela, ez da, goiziko 7:30. Baina, noski, errepublika aldarrikatu ostean, egon zen horrelako denbora inpas bat ezekitela beste hiriburuetan aldarrikatu zen edo ez. Beraz, egon ziren 4-5 ordu jakin gabe ea Bartzelonan, Valentzian, Madrilen aldarrikatu zen. Eta goizeko 10 eta 11 aldera, orduan bai iritsi zitzaien konfirmazioa baietz errepublika aldarrikatu izan zela. Beraz, hortxe hasi ziren dena ikurriak ateratzen, errepublikar banderak ateratzen, eta, bueno, ospatzen, esan dezakegu, ez? Zenta, imaginatu gotea 4-5 orduz itxaroten, jakiteko, ea fusilatu izango zaren edo ez. Bai, tentsio izan behar zen, itzela. Bai. Eta, bueno, gero, badakit zu beste bitxikiri badokazula kontatzeko, Markel, eta, bueno, jakin ezazun, ikusi dudan erreporte baten, agertzen dela, gizon oso zar bat izango dituna 80 piko luze urte. Bai, lasestakoan, igual? Ez, beste entrevista baten izan zen. Eta agertzen da gizon bat asaltzen duna, nola gurutzatu egin zen mutiko nahiko gazte batekin, zituna esaten du, 14-15 urte bitartean, bere laguna zena, betiko laguna, eta nola mutiko horrek kontatzen zion bidali zutera errepublika banderaren bila eramateko udaletxera. Ostra, hori bai kasualidadea. Izan ere, bueno, zu bazenekien zer kontatzera ninduan, eta karo, lotura dauka, ni kontatzera noanarekin. Bai, izan ere, azkenean, nire ama Ibarkoa zen, nire amama Ibarkoa zen, eta nire amamaren osaba bedela zen udaletxean bertan, bera errepublikarra zen. Eta osabak bidali zuen bere semea, hau da, nire amamaren lehengusua, errepublikako banderaren bila. Orduan, zuk dioz, umetxo hori nire amamaren lehengusua zen. Hori da, bai. Eta orduan tipo galdetzen ziola, eta zertan zabiz, ez? Ez, bidali edatela hartzera bandera eta udaletxera eramatea. Pues igual, hortxe guretatzen dira bideak, ez da? Bai, ze ona. Bueno, besterik gabe, nik uste dut honekin az gaitezkela gaiari kaina ematen.
Oso ondo, Aitor, eskerrik asko. Animo asko. Hori da, eta animo ikasle guztientzat, Euskal Herriko ikasle guztientzat, ezta? Hori da, besarka oso handi bat. Venga, agur. Zazpigarren gaia, bigarren errepublika, 31ko konstituzioa eta erreformak. Hemen bi testu iruzkin landuko ditugu beti bezala, alde batetik Clara Campoamor sufragistaren hitzaldia eta bestalde Fronte Popularrak 36. urtean aurkeztutako programa politikoa. Sarreran, Primo de Riveraren diktaduraren inguruan itzin behar dugu, zein 23 eta 30. urten bitartean eman zen, eta hau lusatu zen, egoera ekonomikoari esker, baina, zertatuko da, babesak galtzen joango dela, eta 29ko krakarekin batera, dimisioa aurkeztu beharko duela 30. urte hasieran. 30. urtean bertan, abuzturako oposizioa Donostian bildu zen, monarkiarekin amaitzeko konpromesua hartuz. Eta nola helduko gara 31ko apirileko udal hauteskundetara. Alfonso XIII Berenguer jarri zuen gobernuan, baina honek ez zuen funtzionatu. Eta ikusita oposizioa indarra hartzen ari zela, hauteskundetarako deia egin zuen. Baina gauzak ez zitzaizkion espero bezala atera. Izan ere, hemen ikus dezake zuen bezala, errepublikaren aldeko eta monarkiaren kontrako indarrek nabarmen irabazi zuten hiri nagusietan. Eta horregatik, hemen ikus dezake zuen eskutitzau idatzi behar izan zuen, abdikatuz, edo abdikazioa aurkeztuz. Eta errepublika non aldarrikatu zen lehenengoz? Orain Aitor eta biok azaldu dizuegun bezala, Eibarren. Hemen ikus dezakezue errepublikaren plaza deituko zena 1931ko apirilaren 14an. Orduan, gobernua eratuko da, batzorde iraultzaileak eratu zuen gobernu hau, eta Alcalá Zamora izendatu zuten presidente eta Mazuren Lazaina izango zen gobernu burua. Zeintzuk izan ziren, gobernuak izan zituen bi arazo nagusiak. Alde batetik, Kataluniako autonomia nahia, eta hau bideratzea lortu zuten autonomia estatutuaren bitartez. Baina beste arazoa, Elizaren oposizioa, hau ez zuten bideratzea lortu, eta arazo handia bilakatuko zen errepublika osoan zehar. Orduan, behin-behineko gobernuaren zeregin garrantzitsuena marko politiko juridiko berria egitea zen, eta hau 31ko konstituzioa izango zen. Eta horretarako hauteskundeak deitu ziren ekainan. Hau da, gorte konstituzio egileetarako hauteskundeak. Eta hauteskunde hauetan, hemen ikus dezakezuen bezala, ezkerreko indarrek irabazi zuten. Eta martxan jarriko zituzten erreformak. Nolakoa zen 31ko konstituzioa. Konstituzio hau uztailean hasi zen eta abenduan onartu. Neurri progresistak zituen. Espainia errepublika demokratiko bilakatzen zen. Estatu konfesionalizatetik akonfesionalizatera pasatzen zen. Eta estatu bateratua izan arren autonomiak emateko aukera ematen zuen konstituzioak. Nolakoa zen aginte banaketa? Gogoratu, demokrazia batean beti daude 3 aginte mota. Botere legegilea, botere betearazlea eta botere judiziala. Legegilea beti izango du parlamentuak, edo gorteek berdina dela. Betearazlea gobernuaren eskuetan izango da, eta judiziala epaitegien eskuetan. Botere betearazlea nolakoa zen? Presidenteak gorteek aukeratzen zuten, presidente horrek berak, gobernu burua izendatu, gorteen onesperarekin, eta gero ministroak zeden, presidentea aukeratuak, eta baita, gobernu buruarekin batera. Sufragio unibertsala, emakumezkoek ere boto eskubidea izango zuten hemendik aurrera, eta 2 urte beranduago izan zen emakumeak lehen aldiz botoa emateko aukera izan zuten urtea. Jabetza pribatua onartzen zuen konstituzioak, baina desjabetzeko aukera ere ematen zuen. Hau lotu dezakegu pizkatxo bat aurreko mendean ikusi genituen desamortizazioekin. Eta azkenik eskubideen adierazpen zabala zegoen, edo zabala aitortzen zuen. Adibidez, elkartzeko eskubidea, hau sagaztan da aurrera eramandakoa eta honi esker sindikatuak sortu ziren, adierazpen askatasuna, baita derrigorrezko hezkuntza laiko bat ezartzen zen eta dibortzioa. Hori oso neurri aurrerakoia zelarik garai hartan. Orduan, 2 urteko erreformista honetan, bere izenak esaten duen bezala, 3 erreforma nagusi egin ziren. Hezkuntza, erreforma militarra
eta nekazaritzakoa. Orduan, hezkuntzako erreformak zer bilatzen zuen? Alde batetik, hezkuntza eta erlijioa banatzea. Orduan, hezkuntza laikoa izan behar zen eta eliza hezkuntzatik egon behar zen. Orduan, horretarako zen neurri hartu ziren. Ordena erlijioso batzuk desegin egin ziren, jesuitena adibidez. Eta debekatu egin zitzaien elizgizonei hezkuntzan klaseak ematea. Horretarako ikastetxe mistoak sortu ziren. Zein izan zen bigarren helburu nagusia, analfabetismoarekin bukatzea. Izan ere, ea populazioaren erdia analfabetoa zen. Hau da, ez zekien, ez irakurtzen, ez da idazten ere. Eta horretarako, eskola berriak sortu ziren, hezkuntza aurrekontua ikaragarri handitu zen, eta milaka irakasle kontratatu ziren. Bigarren erreforma militarra. Zeintzuk ziren bi helburu nagusiak. Bat, armada modernizatzea. Eta bi, ofizial kopurua gutxitzea. Izan ere, ofizial gehiegi zeuden 19. mendean izan ziren gerra guztien ondorioz. Orduan, zer bilatu zen? Bilatu zena zen, alde batetik, proposatu zitzaien militarra askori jubilatzea, horrela ofizial kopuruarekin amaitzeko, edo arazo horrekin amaitzeko, eta eskaintzen zitzaien, esango dugu, jubilazio hori pentsio batekin, euneko soldatarekin, eta militarren erdiak onartu zuen. Bestalde, gradu batzuk kendu ziren, akademia militar batzuk itxi, adibidez Zaragozakoa, eta eraso guardia sortu zen, zergatik, nahi zutelako eduki polizia bat errepublikarekiko leiala izango zena. Baina, ikusiko dugu militarren arazoa, Elizarekin esan dizudan bezala, errepublika osoan zehar ez dela konponduko. Eta azkenik eukiko dugu nekazaritza erreforma. Eta hau errepublikaren itxaropen handia izan zen, arazo sozialekin bukatu nahi zen eta. Baina, desadostasunak handiak izan ziren. Alde batetik, ezker errepublikarrak zer bilatzen zuen, erregimenaren alde egongo zen nekazari klase ertain bat sortzea. Bestalde, PSOEk lurraren sozializazioa bilatzen zuen eta anarkistek kolektibizazioa. Eta esango duzue, eta zein da lurraren sozializazioa eta kolektibizazioaren arteko ezberdintasuna, ez? Zuek pentsatu behar duzue, beti sozialismoa eta komunismoak bilatuko duela, lurrak banatzea, baina lurroiek izango dira estatuarenak eta aldiz anarkistek ez dute gobernu batean sinisten eta horregatik pentsatzen dute dena herriarena izan behar dela eta dena denen artean egon behar dela banatuta. Nekazaritzaren arazo hauek nun zeuden, Extremaduran eta Andaluzian. Eta, noiz eramango da aurrera erreforma hau, 32ko irailaren 9. Baina porrot itzela izango da, 3 arrazoiengatik. Bat, burokrazia zeinek atzeratu egin zuen erreforma hau aurrera eramatea, beste alde batetik ez zegoelako behar zen dirua hau behar zen bezala aurrera eramateko, eta azkenik jabeak aurke zeudelako. Hau da, aristokrata eta latifundista handiek ez zutelako nekazaritza erreforma hau aurrera atera nahi. Jarraian autonomia estatutuen inguruan hitz egin behar dugu, eta lehen esan dizudan bezala, Katalunia izan zen aukera hau baliatu zuen lehenengo lurraldea. 31an behin-behineko generalitata ezarri zen, eta urte bat beranduago autonomia estatutua onartu egin zen. Naiz eta, Espainiako eskuma horren kontra egon. Eta Euskal Herrian bestalde, Lizarrako estatutua aurkeztu zuten nazionalista eta karlistek, baina Gortek ukatu egin zuten. Zuek pentsatu, nazionalista eta karlistek ze ideologia zeukaten. Eskumakoa eta gainera Elizarekin lotua. Orduan, esen onartezina zen esango dugu, errepublikarentzat. Eta esen 36. urtera arte onartuko urrengo gaian ondo ikusiko dugun bezala. Eta azkenik, Galizian, gerra zibilaren hasieran, prozesua geldiarazi egin zen. Bestalde, oinarrizko eskubideen inguruan hitz egin behar dugu. Lehenik eta behin, hemen ikus dezakezuen nola alderdi eta sindikatu asko zeuden guztiak legezkoak ziren, ez aurreko garaian bezala, zeinetan gogoratu Primo de Riveraren diktaduran, Primo de Riveraren partidu politikoa eta sindikatua bakarrik onartzen ziren. Egia da, batzuk ez zirela legezkanpo egon, baina ez zegoen bozkatzeko eskubide hori.
Bestalde, preso politikoentzat amnistia eman zen. Amnistia zer esan nahi du? Amnistiak esan nahi du, barkatzen zitzaiela kartzela zigor hori, hau da, kartzelatik aterako zirela. Eta zeintzuk ziren, zergatik jarri dizuet zeneteko irudia, preso gehienak anarkistak izan zirelako aurreko garaian. Eta gero lan arloko neurri zabalak onartu ziren, langilek bilatzen zutena 8 orduko lanaldia, gutxiengo soldata bat, istripurik bazegoen aseguru bat, eta baita ordaindutako oporrak Gazeta Madrileko aldizkari honetan ikus dezakezuen bezala. Eta ere hitz egin behar dugu, gizarte laiko baten aldeko legeen inguruan, hau da, estatua eta elizaren banaketa honen inguruan alajaina. Ezkontza zibila eta dibortzio legea onartu ziren, beste alde batetik hilerri zibilak ere sortu egin ziren, eta elizak hezkuntzan zituen privilegioekin amaitu egin zen, lehen hezkuntzako erreformaetan azaldu dizuedan bezala. Era honetan, simbolo erlijiosoak erekin publiko guztietatik, baita eskoletatik ere, zendizuedan bezala, kendu egin ziren. Eta zeintzuk izan ziren, bi urteko erreformista honek izan zituen 4 arazo nagusiak. Alde batetik, arazo ekonomikoak. Aurreko garaian esan dizuedan bezala, krisi ekonomikoa Europara heldu zen 29ko krakaren ostean, eta esportazioek nabarmen egin zuten behera, baita barne produkzioak ere. Honek zerrekarri zuen langabezia igotzea eta zen neurri hartu ziren honi aurre egiteko. Alde batetik, errentaren araberako zergak, hau da, zuk segun eta zenbat diru irabazten duzun, zerga gehiago edo gutxiago ordaintzea, eta herri lanak bultzatu ziren, batez ere langabeziarekin amaitzeko. Beste arazo bat, Casas Viejasen gertaturikoa, gogoratu klasean jarri nizuen bideo horretan ikusi zen bezala, arazo handia zegoen, batez ere Andaluzian, nekazariak oso egoera gogorretan bizi ziren, jornalariak ziren gehienak lurrik gabe, eta anarkistek Casas Viejas herria hartu zuten, eta baita Guardia Zibilen kuartela hartu ere. Orduan, eraso guardia bidali zuen gobernuak, eta mugimendu hau zapaldu egin zuten, eta, adibidez, mugimendu horren burua bere etxean erre zuten, oso gogorra izan zen. Eta honek, oso fama txarra eman zion errepublikaren gobernuari. Hori gutxi balitz, eskumako Sanjurjo generalak estatu kolpe bat eman zuen, ez zuen funtzionatu, baina ez egonkortasuna nabaria zen. Eta azkenik, ikusiko dugu, indar kontserbadoren gorakada. Zeintzuk ziren indar kontserbadore horiek? Adibidez, CEDA, izango dela hurrengo hauteskundeak irabaziko dituena, beste alde batetik Renovación Española, Calvo Soteloren alderdi politikoa, Komunión Tradicionalista, hauek karlistak izango dira, eta gero, Partidu Fascista, Falange Española eta Jons, eta hauek biak elkartu egingo ziren Falange Española de las Jons osatuz. Arazo hauek eraman zuten Errepublikako gobernua hauteskundeak deitzea 1953ko azarorako. Eta hauteskunde hauek irabazi zituen eskumak. CEDA izan zen boto gehien lortu zituen alderdia. Eta, pentsatu behar duzue, 1953 urtean zer hartatu zen Europan? Hitler boterera heldu zela, eta orduan eskerrak ez zuen begioen ez ikusten CEDA gobernuan ezartzerik. Horregatik, alderdi erradikala ezarri zen gobernuan. Niceto Alcalá Zamora, presidente izendatuz, eta Alejandro Lerroux gobernuburu. Izenak esaten digu, kontraerreformatzailea zer egingo dute? Erreforma guztiak murriztu, geldiarazi edo ezabatu. Bestalde, 32ko kolpistentzat gogoratu Sanjurjo, amnistia eman zitzaien eta konfiskatutako ondasunak itzuli ere. Elizak eta militarrek protagonismoa berreskuratu egin zuten eta autonomia estatutuak bertan bera gelditu ziren. Kataluniakoa murriztuz eta Euskal Herrikoa eztabaidatik at geldituz. Urte bat beranduago Lerrousek zer egin zuen, CEDako ministro batzuk izendatu zituen. Honen aurrean, PSOE eta UGTek greba orokor iraultzailea deitu zuten, eta Katalunia eta Asturiasen altxamendu honek izaera iraultzaile hori hartu ere. Lluís Companysek Kataluniako Errepublika aldarrikatu zuen eta Asturiasen greba gogorrak izan ziren. Armada bidali zuten eta milaka hildako izan ziren.
armada bidali zuten, edo armadan bidalitakoen artean zegoen Franco adibidez. Urte bat beranduago, hau guztiari beste arazo bat gehitu zitzaion, izan zela ustelkeria kaso bat. Ustelkeria edo korrupzioa. Estraperloaren kasua izan zen. Kasinoetan harrapatu zituztela alderdi erradikalekoak trampak egiten, eta hau izan zen, gaztelaniaz esaten dena lagotak kolmo el vaso, zergatik, gobernua eramazuelako berriz ere hauteskundeak deitzea orain 36ko otsailerako. Orduan ja, sartuko gara 3. atalean, Fronte Popularraren garaia. Ze izan zen Fronte Popularra? Ezkerreko koalizio bat, elkarrekin aurkeztu zena 36ko hauteskundeetara. Eta nortzuk biltzen ziren bertan, komunistak, sozialistak, antifasistak, baita ezkerra abertzaleak ere eskatu zuen Fronte Popularraren aldeko botoa, eta anarkistek ere. Programa zein zen erreformekin jarraitzea berriz ere, hau da, 31ko gobernuak egindako erreforma horiek, 34ko preso politikoentzat amnistia, aurreko 34. urtean izan ziren urriko iraultzaren ondorioz preso hartu zituztenentzat, eta baita Kataluniako autonomia estatutua indarren jartzea eta Euskal Herrikoa berriz ere eztabaidara eramatea. Hemen ikus dezakezuen bezala, Fronte Popularrak irabazi zituen hauteskundeak, naiz eta gutxigatik izan, eta hemen daukazue, zeintzuk izan ziren emaitzak, eta Espainiak, zelekutan irabazi zuten zein indarrek. Adierazgarria da mapa hau, ze gero, kolpistek estatu kolpea ematerakoan, mapa oso antzerakoa izango da. Orduan, eskumak irabazitako lekuetan arrakasta izan zuen estatu kolpeak. Orduan, gobernuak hainbat arazo izan zituen, alde batetik ezkertiarrek elizak erasotzen hasi ziren, fasistek ezkerrekoen aurka atentatuak egin zituzten, eta gainera jornalariek oso egoera penagarria zutelako, lurrak okupatu zituzten. Aipatutako atentatu horietako bat izan zen adibidez falankistek egindakoa Castillo tenientearen aurka. Hemen ikus dezakezuen teniente, eraso guardiako teniente bat zen, hil egin zuten, eta honen aurka mendeku bila, eraso guardiakoek egin zuten beste atentatu bat, Calvo Sotelo, Renovación Espainolako burua hilez. Orduan, egoera oso txarra zen, eta estatu kolpe bati buruzko zurrumurruak zabaldu egin ziren. Orduan, zer egin zuen gobernuak? Gobernuak militar susmagarriak urrundu egin zituen. Mola, Nafarro aldera bidaliz, Franco, Kanarietara, orduan militar bakoitza bidaltzen zuten alde batea, baina honek ez zuen funtzionatu. Eta azkenean, estatu kolpea eman zuten. Lehen esan bezala, estatu kolpe honek ez zuen ez arrakasta izan, gerra zibil bat bihurtuko zen.